1825 hau 13. urriko hilian, Martin Itzeberriko Altzibarrenian, atiak jonituen ongi ilunian, baita ireki ere borondate honian. Istimatu ninduten konde bat bezala, sian eseri eta apaldu nezala, konformatu ziraden familian ala, nagusia eta bio etzinen ginala, berari sartu nion petxutik puñala. Oitikan saltatu zan erio igesi, nigandik alakorik ez zuen merezi, alabak zuenian aita ala ikusi, apaizaren eskaka bertatik zan hasi, aizkora triste batez nion buru hautsi. Hogeita 3 urteko neskatxa gaztia, etzen bada lastima ala tratatzia, aizkora triste batez muinak saltatzia, ez da milagro izain nila ister galtzia, aixa merezi nuen bertan urkatzia. Ikusi zitunian senarrak talaba, Katalina gaxua aiuran negarra, ez bazuen jarri nahi bestiak bezala, diruak nun zeguan esan beriala, ongi banekiela dirurik etzala. Gorputzeko ikara, harimako lotxa, zeren egin ditudan 14 heriotza, aditu ez geroztik diruaren hotxa, bidean aterata botatzeko boltsa, aterako niola bestela bilotza. Lenguan izan du zait anaia gaztia, lastima egiten zuen nere ikustia, aizer nola ote diran aita matristia, nitaz eskarmentatu balitez bestia, ni ere izutzen hau biziak entzia, aizer nola ote diran aita matristia, nitaz eskarmentatu balitez bestia, ni ere izutzen hau biziak entzia.